Lehengo hasten egindako agerraldian Usurbil harrera herri izateko norabidean martxan jartzen ari ginen proiektu ezberdinak aurkeztu genituen. Aipatu genuen bezala geroz eta gehiago dira gure herrira munduko herrialde ezberdinetatik datozen pertsonak, eta ondorioz jatorri aniztasunak kudeatzeko eredu propio bat sortzen ari gara, eredu integral bat, parte hartzaile bat, inklusiboa izan nahi duna, eta batez ere arrazakeriaren aurkakoa izan nahi duen eredu bat. Eta harrera prozesua dugu une honetan, besteak beste harrera prozesua daukagu une honetan besteak beste jarrita gure lehentasuna, izan ere, harrera badelako integrazio prozesu baten lehen fasea, harrera bada komunitate batera iristen diren pertsonen akonpainamendua da, herritar berritzat aitortzeaz gain, beren eskubideak eta betebeharrak ere modu efektiboan eskuratu eta gauzatu ditzaten, eta alde horretatik funtsezkoa da, ezinbestekoa da, ingurune instituzional, sozial eta administratibo berria ezagutzera emateko, baliabide ezberdinak eta zerbitzu espezifikoak martxan jarri ahal izatea. Ez da, hain zuzen ere, helburu horrekin ari gara ere Usurbilen baliabide ezberdinak martxan jartzen eta zerbitzu konkretu bat ere martxan jartzen, da hori da harrera zerbitzua, harrera zerbitzu antolatu bat, egituratu bat, eta harrera zerbitzutik ere bestelako baliabide batzuk, bai eguneratutako eta berritutako baliabideen gida, hizkuntza ezberdinetan atera genuna, eta baita ere harreman proiektua, aurrekoan esate genuen bezala, akonpainamendu hortan ezinbestekoa delako ere herritarrek egin dezaketen lana, eta hori da hain zuzen ere harreman proiektuaren helburua, gure herrira bizitzera datozen pertsonei laguntzea Usuriko komunitatean integratzen. Eta hori ere, martxan. Baina oraindik ere ikuste genuen zeudela bestelako behar batzuk, eta batez ere bai harrera zerbitzutik jasotzen genuen, harrera zerbitzuan hartatzen ditugun pertsonek ailerazten ziguten, eta baita ere badira urte batzuk aniztasun kontseiluaren martxan jarri genula, eta aniztasun kontseiluan ere behin eta berriz ateratzen zen, gaur egunez zer nolako zailtasunak dituzten egunerokoan euren egoerak erregularizatzeko, batez ere familiar repatriazioak edo familiak batzeko, ikasketak homologatzeko, bisatuak edo baimenak ere berritzeko, eta askotan egia esan, integrazioa hitz egiten ari garenean, atzerritartasun legeak bera da oztopo integrazio prozesu horretan, eta beraz, egoera guzti horiek sortzen dituzte ziurgabetasunak, sortzen dituzte zaurgarritasunak, eta gainera, ikusten dugu ere, nahiko saturatuak badaudela ere inguruan aholkularitza, laguntza juridikoiek emateko martxan dauden zerbitzuak. Eta beraz, beharrezkoa ikusi genuen, herrian bertan martxan jartzea aholkularitza juridiko hori, eta horregatik guretzako gai honetan aditua eta ezagutza handia duen erakunde batengana jo genuen, SOS arrazakeriarengana jo genuen, eta hitzarmen bat sinatu dugu beraiek gure herrian aholkularitza hau emateko. Esan berdet, SOS arrazakeriak 30 urte baino gehiago daramatzala atzerritarrei aholkularitza eskaintzen, informazio eta salaketa eta bulegoen bidez. Gaur egun Mikel okerrez banago, Donostian zaudete, baina zaudete ere Eusko Jaurlaritzak oraintxe ere sustatu du aholku sarea, eta aholku sare horren parte ere bada SOS arrazakeriak, eta beraz gisa honetako bulegoak edo aholkularitzak ematen ditu Beasainen, Errenterian, Arrasaten, Zarautzen, Tolosa, Urretxu edo Mutriko. Usurbil ez dago aholku sare horren barruan, baino lehen esandako arrazoiengatik beharrezko ikuste genuen herrian ere horrelako zerbitzu bat martxan jartzea. Beraz, zerbitzu hau eskiniko da hilabetean behin, lehen ostiraletan, okerrez banago, 3-etatik 7-etara, Mikel bera egongo da zerbitzu honetan, okerrez banago, doako zerbitzua da,
eta aurrez hitzordua eskatu behar da, jada lehengo ostiralean hasi ginen, lehengo ostiralean izan zen lehen saioa edo, nolabait esateko, jada pertsona batzuk egon zen Mikel, eta aurrez esan bezala txanda hartu behar da, Aniztasun departamentuaren bidez, 943-27-11-12 telefonoan, edo ajatiaz@usurbil.eus elbidean. Eta nik nire aldetik, horixe, pixka bat zerbitzuari nonden norakoa, Mikelek berak esplikatuko dizkigu. Mila esker, eta urtzanek komentatzen zuen bezala, guri teknikariek eskatu ziguten aholkularitza hori emateko ez bakarrik aholkularitza juridiko bat baimenakin edo zentratuta egia da, normalean zalantzak edo galderak izaten dira horri buruz. Erregularizatzeko ze prozesua dago, ze bete beharrak konpitu dute eta bar, baina egia da eta kontuan hartuta herria Usurbil nahi du nolabait harrera integral bat ematea, guk ere saiatu egingo dugu arlo hortan beste aholkularitza bat ematea. Lanakin zerikusirik dituzten gauzak edo arazoak deribatu sindikatu batera, eta baita ere kontuan hartzeko diskriminazioa. Azken finean, guk urtean komentatzen zuen bezala, 30 urte daramaten dugu diskriminazioaren mundu horren barruan. Eta norbaitek salatu nahi badu diskriminazio ekintza bat, kasu bat jaso dula, gure gana alda etor. Azken finean, aholkularitza juridikoa bai, baina kontuan hartuta udalaren proiektua beste arlo batzuk ere atenditu egingo